Grabatzen ari garen unean gaueko 8:00 minutu bat igaro den honetan, Unai Laso da 2024ko lauterdiko txapelketako txapelduna Peio Etxeberriari 22-19 irabazi ostean Bilboko Bizkaia pilotalekuan jokatu dute finala, eta egia esan bete-beteko finala eta analisi sakon bat merezi duen horietakoa da. Gogoratuko dugu Unai Lasoren ibilbidea zein izan den txapel hau irabazi arte lehen partida hain zuzen ere Bilboko Bizkaia pilotalekuan jokatu behar izan zuen final 8-renetan Iker Salaberriaren aurka, bertan 22-6 erraz menderatu zuen Goizuetarra, horrek ligaxkan sartzeko eskubidea eman zion Bizkarretarrari eta ligaxkako lehen partidan Labriten Jon Ander Peñari 22-16 irabazi zion, bigarren partidan Labriten baita ere Peio Etxeberriaren aurka galdu egin zuen, gaur aurkari izan duen Peio Etxeberriaren aurka 22-19 orduko hartan galtzea egokitu zitzaion, gaurkoan berriz aurkakoa gertatu da, gaurkoan Lasok irabazi du 22-19, gero Aitor Elordiren aurka Labriten 22-10 irabazi zuen, eta partida erabakigarri hori irabazteak bigarren postua eman zion. Eibarko astelenan Jokin Altunaren aurka pronostikoak erabat hautsita 22-14 irabazi zion, eta gaurkoan ez behar bada orduko hartan bezain beste, baina nire ustez pronostikoak hautsita irabazi egin du Unai Lasok, eta honen bestez bere profesionaletako bigarren txapela eskuratu du. Egia esan, partida oso ona izan da, final gehienetan gertatu hori den bezala egindako tanto asko baina akats asko ere izan dira, eta horiek guztiak hementxe aztertuko ditugu. Beno, partida hasiera oso ona izan duena Peio Etxeberria izan da, asko sakatzen hasi da, sake guztiak ezker horman sartzen zituen, aipagarria baita ere, Unai Lasok badakigu txapelketa osoan zehar oso ongi errestatu duela, baina gaurkoan bereziki esango nuke aipagarria izan dela nola errestatu duen Bizkarretakoak, arro, pilota dilindan oso ongi jarriz, baina gero Peiok pilota bizi ibili du, asko mugitu du batez ere lehendabiziko bostantu horietan Unai Laso, eta hor Unai Lasok arrisku bat zuen, norgehiagokatik atera eta finalik gabe geratzekoa edo. Gerora baina, pixkanaka bere pilota hartu duenean hobetzen joan da Unai, egia da hor pare bat akats nabarmen egin dituela, bata bipareta bat egitera joan denean, hor hiru terditik edo etzen bat ere erraza hori, eta beste bat sotamanoz min egiteko aukera zuenean kanpora joan zaion hori, baina horiei erreparatu gabe jarraitu du. Peio oso zuzen ari zen, pilotaren bat edo beste galdu du hor batean, esate baterako punpalaster prezipitatu egi joan dena, eta beste pilota bat kanpora joan zaiona, Arroxamar frontisean aterata, baina orokorrean lehenengo zatian sekulako erritmoa sartu dute jokoan, esan dugu Peio hobeto, hobeki mugitzen pilota, Unai berriz Peioren menturan alde batera eta bestera, eta horren ondorioz 12 eta 8 aurreratu da lehendabiziko etenaldi horretara Peio. Gero Unaientzat funtsezkoa zen erreakzionatzea, tantoak gogorrak izaten ari ziren, esaten aritu gara behin eta berriz aste honetan zehar zenolako fisikoa erakutsi duen batez ere Peio Etxeberriak txapelketa honetan zehar. Iruñeko Labriteko pilotalekuan jokatu zen final laurdenetako norgehiagoka hori mugarri hartuta, esango nuke Peiok fisikoki hobeto eutsi ziolako iritsi zela horrela norgehiagokaren azken zatira, eta Unaientzat ezinbestekoa zen bai burua hotz mantentzea eta baita fisikoki ere Peio hori eusteko gaitasun hori bazuela sinestea. 10 eta 12 aurreratu hurbildu da gero, baina 16 eta 15 izan da Unai Laso aurretik jarri den lehenengo aldi. Aurretik lehen zatian ez da berdinketarik izan, bi tantu bakarrera ipini da Unai Laso, baina ez zuen Peio harrapatzea lortzen, beti urrengo tantoa edo sakez falta bat egin duelako, edo Peiok erremate bat egin duelako, edo Peiok tantoa irauli duelako, beti urdin erortzen zen, baina 16 eta 15 horretan bigarren zatian irauli egin du hori erabat apurtu egin du
Unaik eta hortikan aurrera esango nuke beste konfiantza batekin jokatu duela eta aldiz partidaren fase horretan, hau da 16 eta 15 Unai Laso aurretik ipini denean, 11 eta 15 joan baita uste dut, Peio aurretik, hor Peio blokeatu egin dela. Blokeatu egin da erabat, aukera zuenean pilotari etzion minik egiten, abiadurarekin mugitzen zuen, baina Unai eroso ikusten zen, etzen lehenengo zatian bezala alde batera eta bestera ia une oro mugitzen zuela, hor guztiz kontrakoa gertatu da, gidoia erabat aldatu eginda, Lasok mugitu du Peio ezker gantxoaren bitartez zabalean eta min handia egin dio, horrez gain aipatu nahiko nuke ezkerrairez luze jota zenolako mina egin duen Unaik gaurkoan, eta Peio kor asko sufritu du, eta 18 eta 17 iritsi da Laso aurretik bigarren etenaldi horretara, eta jada azken zatian Peio blokeatuta jarraitzen zuen, Unai Laso berriz sekulako konfiantzarekin zegoen, oraindik ere tentsioan ez, partidan tentsio handia egonda, finaletan gertatu hori den bezala, baina gaurkoan bereziki esango nuke, hain estu joan da une oro norgehiagoka ez, inork ez du bostanturen aldea baino handiagoa izan, beti oso parean joan dira, eta horrek biei ala biei, Unai Lasok ere esan du gero elkarrizketan ez, mamuak ere etorri zaizkiola uneren batean, eta hori garbi ikusi da, baina azken zatian Lasok asko sakatu du batez ere ikeragarri, Peiok ere ongi errestatu du, baina sakeak horrelakoak izateak gero saria eman dio Unai Lasori, 19 eta 21 ere hurbildu da Peio, baina azkenerako 22 eta 19 boleaz ederki bihurrituta Unai Lasok bere profesionaletako bigarren txapela bereganatu du. Egia esan bizkarretarrak merezi zuen aurtengo txapela hau, baita Peiok ere, biek ala biek txapelketa beldurgarria egin dute, behar bada esan daiteke orokorrean hartuta Peio Etxeberria nagusitasun handiagoarekin ibili dela, baina Unai bera ere oso finaritu da, Jokin Altunaren aurka erakustaldia eman zuen, gaurkoan erakustaldia ezin dugu esan, baina bai jakinduela une zaietan bere burua mentalki kudeatzen, eta hori pilotari eta edozein kirolanirentzat funtsezko erramienta da burua, Laso jakindu hori kudeatzen, eta azkenerako txapela bereganatu du, Bejon deiola, zorionak Unai Lasori, benetan txapelketa errain baitu, eta zorionak baita ere Peio Etxeberriari sekulako txapelketa egin du, gaurkoan ere esango nuke partida oso ona egin duela, baina une erabakigarrian Unai Laso hobea izan da, eta horregon da norgehiagokaren gakoa. Hauxe beraz esan beharrekoa, Lauterdiko txapelketarekin amaitu dugu, aste artean etzi hain zuzen ere aurkeztuko da binakako txapelketa, guk ere horren atarikoa egingo dugu, bikoteak eta aurkezten dituztenean hemen txekirolunean izango duzu ez zuzenean bideoa, eta gero ostiralean Beasaingo Antzizar pilotalekuan hasiko da txapelketa, pentsatzen dut beseriekoa ere orduan hasiko dela, beraz, ostiralean ere pilota karta zabala izango duzu kirolunean. Besterik gabe, ongi izan, agur,